Kaixo, unai naiz Hernani komunitore bat, eta gaurkoan luzaketa batzuekin atorkizue. Hortaz, fase ezberdinak egingo ditugu, eta gorputz guztiko atalak luzatzea da helburua. Goazen horretara. Lehenik, erratz makila, eskuetan hartuko dugu eta mugimenduak egingo ditugu aurretikan atzera. Aurrera eta atzera. Geroz eta estuago jarri eskuak, erdiruntz behira, geroz eta zailagoa. Erdiruntz egitea dugu, zailagoa, bai? Urrengoa, makila. Eskuetan daukagularik, eskuak gora, eta, mede sagitalean, albotara jetxiko gara. Avec l'offre verte Elec Weekend, profitez de moins 30% sur votre consommation le week-end. J'agis avec MJ. Encore de rêver au monde d'hier, il n'est pas évident d'imaginer le monde de demain. Nous savons qu'il ne sera pas facile d'aller de l'avant et de repartir. À vous tous, particuliers, professionnels, entrepreneurs, nous vous promettons de continuer à nous mobiliser à vos côtés. Nous sommes là pour vous. Urrengorako, tricepsa luzatzeko, makila bizkarra hartuko dugu, ikusten ez duen moduan, eta beko eskuarekin tira. Tira ondo beko eskuarekin, ondo luzatzeko.
beste eskua jarriko dugu goian, eta beste abeian. Eta antzera, azpiko egin, ira ondo. Vale, tricepsekin bukatu dugu, urrengoa makila sorbaldetan jarrita, errotazioak egingo ditugu. 87% des Français pensent que le prix d'un kilowattheure de gaz ne peut qu'augmenter. Avec Gaz Énergie Garantie, profitez pendant 2 ans d'un prix fixe du kilowattheure de gaz naturel. J'agis avec Engie. Gotta take a little time to think things over. Better read between the lines in case I need it when I'm older. This mountain I must climb feels like the world upon my shoulder. Vale, horrekin ere bukatu dugu. Lurrean entzango gara. Makila hanken atzean jarriko dugu. Eta ira ondo. Aldatzeko makila belaunatzean jarriko dugu eta hurbildu iztarra enborrera. Aldatu. Urrengo ariketa, ahoz bera jarriko gera, makilarekin ere bai. Honetatik eta atzera.
zutik jarriko gara. Makila lurrean dakaularik. Oina makilan apoiatu. Eta bikiak. Makila lurrean berdin. Hanka makilaren kontra. Oina, kasu honetan markatu. Makilaren kontra eta bikiak berriz ere beste hankarekin. Bizkarra luzatuko dugu. Leku albo batera. Bestaldera. Dira. Arnasketak. Askatu. Hartu arnasa berriz. Askatu. Azkeneko zartu. Askatu. Eta listo. Animo eta mugitu etxean.